Ba, posi gaude orain arteko emaitzekin. Zeati gurasko joera EH Bildukoa garbi-garbia da. Hiru edo lau eserleku Madrilera eraman behar ditugu. Hau da, bikoizteko posibilia garbia daukagu. Gero, gure helburua zan, esker soberanistakin batera, talde haundi bat eramatea Madrilera, eta emuten dau, ba, 19, 18 eserleku izen behar dugula esker soberanistak kongreso barrian. Gero, beste helburu bazan, Euskal Herrian 200.000 bototik gora igotea. Igo dugu, 200.000-tik gora goaz. Eta estado mailan, 1.000.000 boto jasotzea. Eta jaso dugu. Eta hau aurrera pausoa handi bada, datozen hauteskundetarako. Bai, Arrasate munizipaletarako, eta bai, eta ere, Europako hauteskundetarako.